Apa, Joseba, eguerdion, ongi etorria gure baserri nanikera, hemen Kortezubin, ni Jacqueline Txertudi naiz. Bizi guztizen, bizi izen gara baserritik. Nire aita hartzain joan zen, Ameriketara, Estatu Batuetara, Idahora, han eskondu, eta nire aizta zarrena, eta ni jaixo ginenan. 6-7 urtegaz etor ginen ona bizitzera. Nire aita handik etor zanien, euki gendun gure esplotazioa be bai. Hemen gauz nire senarra Fermin, ni, eta gure seme zarrena laguntzen dugu, gaztetxu edo bai laguntzen dugu, 12 urte dekoz, baina zeuzer laguntzen dugu, baina keizenak iruron artien eramaten dugu hau. Naniken garapean saltzen dugu, indaba, kalabaza, baina gehizen bet, berton jaixoneko txalan aragia. Terri! Honek gaztetxua diaz, eta naiz eta kanpoan egon, kanpoko bedarra oraindik ez dauka sustantzia askorik eta apurtxu bet pentsua emoten. Kualidade garrantzitsuena da, berton jaixo, hasi eta hil egin behar dira. Behien elikadura naturala da, artoa eraitzen duguz, bedar bola berdiek, bedar zikua horredanak, etzien eineko adiez. Uniko erosten dana da, pentsua eta galtzua. Hone diez, blonda de Akitania eta limusinak. Gaur egun, egongo diez, 172 buru gutxi gora bera. Eta oin nahi badozun, joango gara barrura eta ikusko zuez zelan dauen antolatuta. Hemen gauz, goiko ikuiloan, eta hemen dauzen animaliak, 10-10 txaltxikitsuk batzuk dauz hemen, eta hor dau txekorra, dekoguz 3 txekorra, hori fizikoa ditzen da, eta fizikoa da, bedekon tamainoa gaitzik. Eta oneri emoten jakoie, behintzak edo gaztetxoa direlez, edo amak txaltxikitsuekin, emoten jakoie egunien behin zereala be bai. Tramankulu hau, behizentzako arraskateko modu bat, kanpoan dauzenien arbolan kontra edo azkaitzen diez, baina barruan ezin dabie. Eta ikutzen dabien momentuen, martxan jartzen da, eta ikusten dozuelez, da guztirrinin, total. Eta hemen daukat apur bat dekoguzen produktuak. Denda txikitsu bat daukagu hemen despatzateko leku bat eukitzeko. Dekoguz indabak eta garrantzitsuena da aragia. Saltzen dugu loteatan, adibidez 5 kiloko lote baten, hau da 5 kiloko lote bat, dator txuleta, 3 pakete tajada, okela pikaue, zaietza, zankarroia eta okela gizatzeko okela bebai. Joseba, badakizu nun gauzen, zure sukaldean zeuzer gozo prestatu nahi badozun, bertoko produkto kalitate handikoa da. Gure baserrian naniken hemen Kortezubin. Agur!